En Laguna. Hola, amigo o amiga del Euskera. ¿Sabes cómo se dice hace sol en Euskera? ¿Y está lloviendo? Pues quédate que empezamos. En esta lección vas a asimilar lo siguiente: a decir qué ha hecho y qué va a hacer alguien, qué tiempo hace y qué tiempo va a hacer, cómo decir en la nuestra y en la vuestra. ¿Cómo decir también, porque va a hacer, porque va a hacer calor, o porque va a hacer frío, etcétera, etcétera. Aurrera. Y casi, edogoratu. Y casi, edogoratu. Ven, ven. Repica tú, ven, ven. Vitan, vitan. Vialdis, vialdis. Goisa, goisa. goizeko zazpiak dira goizeko zazpiak dira goizaldea goizaldea goizaldeko hirurak dira goizaldeko hirurak dira oso ondo errepikatu nirekin bein bein bitan bitan bi aldiz bi aldiz goiza goiza goizeko zazpiak dira goizeko zazpiak dira. Goizaldea, goizaldea, goizaldeko irurak dira. Goizaldeko irurak dira. Osondo. Aitor, gaur goizean, kiroldegira joan da. Aitor, gaur goizean, kiroldegira joan da. Nora joan da aitor, gaur goizean. Errepikatu nirekin, nora joan da itor gaur goizean? Kiroldegira. Kiroldegira. Kiroldegira joan da. Kiroldegira joan da. Kiroldegira joan da itor gaur goizean. Kiroldegira joan da itor gaur goizean. Aitor gaur goizean kiroldegira joan da. Aitor gaur goizean kiroldegira joan da errepikatu nirekin, nora joan da itor gaur goizean? Nora joan da itor gaur goizean? Kiroldegira. Kiroldegira joan da. Kiroldegira joan da itor gaur goizean. Aitor gaur goizean kiroldegira joan da. Oso ondo, aurrera. Noiz joan da itor kiroldegira. Errepikatu, noiz joan da kirol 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 aitor kiroldegira. Noiz, kuando? Gaur goizean. Gaur goizean. Errepikatu, gaur goizean joan da. Gaur goizean joan da. Gaur goizean joan da itor kiroldegira. Gaur goizean joan da itor kiroldegira. Aitor kiroldegira gaur goizean joan da. Errepikatu berriro, Noiz joan da aitor kiroldegira? Gaur goizean. Gaur goizean joan da. Gaur goizean joan da aitor kiroldegira. Aitor kiroldegira gaur goizean joan da. Osondo, aurrera. Nor joan da gaur goizean kiroldegira? Errepikatu nirekin, nor joan da gaur goizean kiroldegira? Aitor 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 joanda Errepikatu? aitor joanda Aitor joanda gaur goizean kiraldegira Aitor joanda gaur goizean kiraldegira gaur goizean aitor joanda Errepikatu? gaur goizean kiraldegira aitor joanda berriro Nor joan da gaur goizean kirolde gira? Aitor. Aitor joan da. Aitor joan da gaur goizean kirolde gira. Gaur goizean kirolde gira, aitor joan da. Osondo, aurrera. Mendira joan da aitor gaur goizean. Mendira joan da aitor gaur goizean. Ez, es ez da mendira joan. Ez, es ez da mendira joan. Kiroldegira joan da. Kirolde joan da. Repikatu mendira joan da itor gaur goizean. Ez, es ez da mendira joan. Kiroldegira joan da. Osondo, aurrera. Aitor, bihargoizean, Frantziara joango da. Aitor, bihargoizean, Frantziara joango da. Nora joango da Aitor bihargoizean? Errepikatu nirekin. Nora joango da Aitor bihargoizean? Frantziara. Frantziara. Frantziara joango da. Frantziara joango da. Frantziara joango da itor bihar goizean. Frantziara joango da itor bihar goizean. Aitor bihar goizean Frantziara joango da. Errepikatu, Aitor bihar goizean Frantziara joango da. Osondo. Noiz joango da itor Frantziara? Noiz joango da itor Frantziara? bihar goizean bihar joango goi goi da bihar joango da bihar joango da aitor frantziara bihar joango da aitor frantziara aitor frantziara bihar joango da aitor Frantziara bihar goizean joango da ondo aurrera nor joango da bihar goizean Frantziara, errepikatu, nor joango da bihar goizean frantziara? Aitor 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 joango da Aitor joango da, Aitor joango da, da bihar goizean Frantziara Aitor joango da bihargoizean Frantziara. Bihargoizean Frantziara Aitor joango da. Bihargoizean Frantziara Aitor joango da. Mexikora joango da Aitor bihargoizean. Errepikatu. Mexikora joango da Aitor bihargoizean. Ez. Es. Ez da Mexikora joango. es esta mesicora yoango es esta mesicora yoango francia ra yoangoda francia ra yoangoda Messicora mesicora yoangoda y torbiargo y sean mesicora y y sean es esta mesicora yoango es esta mesicora yoango Frantziara joango da. Frantziara joango da. Osondo, aurrera. Gogoratu, gogoratu. Asteko egunak, asteko egunak, los días de la semana. Astelena, astelena, asteartea, asteartea, asteazkena, asteazkena. Osteguna, ostirala larun bata eta igandea. Osondo, errepikatu nirekin. Osteguna. Ostirala. Astelena. Asteartea. Asteazkena. Igandea. Larun bata. Astelena. Asteartea asteazkena, osteguna, ostirala, larunbata eta igandea. Osondo, aurrera. Eguraldia, eguraldia. Eguzkia, eguzkia. Euria, euria. Errepikatu nirekin, eguzkia, euria. Osondo. Zer eguraldi egiten du? Zer eguraldi egiten du? Eguzkia egiten du. Eguzkia egiten du. Errepikatu. Zer eguraldi egiten du? Zer eguraldi egiten du? Eguzkia egiten du. Eguzkia egiten du. Osondo aurrera. Euria da. Euria da ateri da, ateri da. Ateri da. Euria da, eta hemen aterida. da. Osondo, aurrera. Zeguraldi egiten du, zeguraldi egiten du, errepikatu, zeguraldi egiten du, goizean euria egin du, goizean euria egin du, baina orain baina orain aterida aterida errepikatu nirekin goizean euria egin du baina orain aterida osondo berriro zeguraldi egiten du zeguraldi egiten du goizean euria egin du baina orain aterida goizean euria egin du baina orain ateri da. Osondo, aurrera. Gaur, gaur, bihar, bihar, eta etzi, etzi. Repikatu nirekin, gaur, bihar, eta etzi. Berriro, gaur, bihar, eta etzi. Osondo, aurrera. Zeu eguraldi egingo du bihar? Seguraldi egingo du bihar errepikatu nirekin seguraldi egingo du bihar bihar euria egingo du bihar euria egingo du berriro de nuevo berriro seguraldi egingo du bihar seguraldi egingo du bihar euria egingo du bihar euria egingo du oso Seguraldi egingo du ze seguraldi egingo du etzi, errepikatu, seguraldi egingo du etzi, etzi eguraldiona egingo du, etzi eguraldiona egingo du. Berriro, seguraldi egingo du etzi, errepikatu, seguraldi egingo du etzi, etzi eguraldiona egingo du etzi, eguraldi ona, egingo du. Osondo. Egin dut, egingo dut. Egin dut, etxo, egingo dut, boia zer, are. Egin dut, egingo dut. Errepikatu, egin dut, egingo dut. Joan naiz, joan naiz, joan go naiz. Joan naiz, errepikatu, joan go naiz. Osondo. Ikusi dut, errepikatu ikusi dut, ikusiko dut, ikusiko dut. Etorri naiz, etorri naiz, etorriko naiz, etorriko naiz. Osondo, aurrera. Egin dut, orain aldia, egingo dut, gero aldia. Mm? Orain aldia, aquí tenen cuenta que la acción ya está terminada, eh? Aunque es presente, EGIN DUT es hecho. En castellano eh, le llamaríamos eh, pretérito perfecto compuesto. EGIN DUT. En euskera decimos horaña presente. EGIN DUT. Voy a hacer, eh, futuro, haré. egingo DUT. aurrera OEA erosketak egin, erosketak egin. Arrikoa egin, arrikoa egin, errepikatu nirekin. Oea egin, oea egin, erosketak egin, erosketak egin, arrikoa egin, arrikoa egin. Oso no, aurrera. Noiz egingo duzu oea? Noiz egingo duzu oea? duzu oea? gaur egingo dut, gaur egingo dut. Errepikatu, gaur egingo dut. Biar egingo dut, bihar egingo dut. Errepikatu, bihar egingo dut. Asteburuan egingo dut, asteburuan egingo dut. Errepikatu, asteburuan egingo dut. Oso ondo, aurrera. Josuren gurasoek ostiralean erosketak egingo dituzte. Josuren gurasoek ostiralean erosketak egingo dituzte. Van a hacer las compras. Egingo dituzte. Osondo. Noiz egingo dituzte erosketak. Noiz. Cuando. Noiz egingo dituzte erosketak. Ostiralean ostiralean, errepikatu ostiralean, ostiralean egingo dituzte. Ostiralean egingo dituzte. Ostiralean egingo dituzte erosketak. Ostiralean egingo dituzte erosketak. Erosketak ostiralean egingo dituzte. Erosketak ostiralean egingo dituzte. Bueno, no he dicho yo surengurasuek, lo podemos incluir. Vamos a repetir, incluyendo. No i se gingo tuste yo surengurasuek. No i se tuste yo suren Ostiralean Os tiralean, egingo de tuste erosquetak, yo suren Ostiralean Os egingo tuste yo suren yo sueréngurasuek, os tiralean, ¿ingo dituste erosketak? Osondo. Norke Nor que ingodituste erosketak, Norke que ingodituste erosketak, ¿Quiénes van a hacer las compras? También podemos utilizar norzuek, norzuek ingodituste erosketak. Norke norke ingodituste erosketak, yo suren Errepikatu, josuren gurasoek. Josuren gurasoek egingo dituzte. Josuren gurasoek egingo dituzte. Josuren gurasoek egingo dituzte erosketak. Josuren gurasoek egingo dituzte erosketak. Josuren gurasoek egingo dituzte erosketak. Eta zuek noiz egingo dituzue erosketak? Eta zuek, noiz egingo dituzue erosketak? Y e vosotros, o vosotras, ¿cuándo vais a hacer las compras? Repikatu nirekin. Eta zuek, noiz egingo dituzue erosketak? Aste, aste artean, aste artean, aste artean egingo ditugu, vamos a hacerlas egingo ditugu. Asteartean egingo ditugu. Asteartean egingo ditugu erosketak. Errepikatu, asteartean egingo ditugu erosketak. Erosketak, asteartean egingo ditugu. Erosketak, asteartean egingo ditugu. Osondo, aurrera. Larun batean, anaiak egingo du harrikoa. Larun batean, anaiak egingo du harrikoa. Errepikatu. Larun batean, anaiak egingo du harrikoa. Osondo. Igandean, igandean, nik egingo dut. El domingo, lo voy a hacer yo. Igandean, nik egingo dut. Errepikatu. Igandean, nik egingo dut astelenean amak egingo du. Astelenean amak egingo du. Errepikatu, astelenean amak egingo du. Osondo. Gure etxea, gure etxea. Gurea, gurea. Gure etxea, gurea. Zuen etxea, zuen etxea. Zuena, zuena. Repica tunirekin. Gurechea. Gurechea. Gurea. Gurea. Suenechea. Suenechea. Suena. Suena. Osondo. Ser. Gurechea. ¿Qué? Nuestra casa. Non. ¿Dónde? ¿En dónde? Gurechean. Gurechean. Gurea. La nuestra. Gurean. en la nuestra. Gure etxea, gure etxean. Gurea, gurean. Biar, gure etxean, bazkalduko dugu. Errepikatu, biar, gure etxean, bazkalduko dugu. Berriro, biar, gure etxean, bazkalduko dugu. Errepikatu orain, biar, gurean, bazkalduko dugu. Biar, gurean, bazkalduko du. Azken aldiz, por ultima vez, azken aldiz, bihar gurean bazkalduko dugu. Osondo, aurrera. Etzi, etzi, zuen etxean bazkalduko dugu. Etzi, zuenetxean etxean bazkalduko dugu. Etzi, zuenean bazkalduko dugu. Etzi, zuenean bazkalduko dugu. Errepikatu, etzi zuen etxean bazkalduko dugu, etzi zuenean bazkalduko du. Osondo. Joan naiz, joango naiz, joan naiz, eta joango naiz. Horain eta gero aldia. Joan naiz, joango naiz. Bero egin, bero egin, bero egin, epele egin, epele egin, otze egin, otze egin. Errepikatu nirekin, bero egin, epele egin, otze egin. Osondo. Ostiralean ondartzara joango gara. Ostiralean ondartzara joango gara. Gullo ango gara. Nosotros vamos a ir. Gullo, gullo ango gara. Ostiralean ondartzara joango gara. Errepikatu, ostiralean ondartzara joango gara. Zergatik, zergatik, bero egingo duelako. Bero egingo du, ba hacer kalor, bero egingo duelako. Porque ba hacer kalor. Bero egingo duela. Berriro, errepikatu. Ostiralean ondartzara joango gara. Zergatik, bero egingo duelako. Bero egingo duelako. Osondo. Ostegunean, lagunak, mendira joango dira. Ostegunean, lagunak, mendira joango dira. Errepikatu. Ostegunean, Lagunak mendira joango dira. Osondo. Zergatik, zergatik, porke? Epel egingo duelako. Epel egingo duelako. Osondo, aurrera. Larun batean etxean egongo gara. Larun batean etxean egongo gara. El sábado vamos a estar vamos a estar egongo gara en casa, etxean. Larun batean, etxean egongo gara. Zergatik, hotse egingo du, hotz egingo duelako, porque va a hacer frío, egingo duelako. Repikatu nirekin, larun batean, etxean egongo gara. Larun batean, etxean egongo gara. Zergatik, hotz egingo duelako. otseguingo tu elaco o son. Casgaiónetán será barneratu tuduzu. En esta lección has asimilado lo siguiente: a decir qué ha hecho y qué va a hacer alguien, qué tiempo hace y qué tiempo va a hacer, cómo decir en la nuestra y en la vuestra, porque va a hacer calor, porque va a hacer frío, etcétera. ¿Te ha gustado el vídeo? Espero que sí. Si quieres seguir aprendiendo con Basque Lingua, suscríbete y pulsa la campanita. Te espero, Scarri Casco.